Zu eskera uzitzeko, zu eskera egitzeko, zu eskera egitzeko. Gutxi behar izan dugu azteko. Oidek. Ongi etorri. Zuzenen polita daukagu gauean. Ikusiko duzue. Azten ari gara. Kaixo Scott naiz. Entzun didazuk? Entzun didazu bai ala ez? Mai! Hogeita bi, zer moduz? Mai! Kaixo, zer moduz? Entzun didazu bai ala ez? Kaixo, check, kaixo, check. Check, check. Check. Entzun didazu bai ala ez? Azten ari gara. Zuzene polita da daukagu gauean. Zerbait oso polita izango da. Hori da. Hobeto. Entzun didazu bai? Bai ala ez? Ezan bai mesedez. Ala ez. Entzun didazu? Entzun? Entzun didaz. Ez zait entzun, okei. Mila esker. Orduan probatzen ari gara. Check, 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 check. Entzun didazu bai ala ez? Ez? Make sure these guys are off. Orain, bai? Orduan, orain? Dena probatzen ari naiz, badakizu. Barkatu. Orduan, azten ari naiz orain. Oso ondo. Eta hon? Irintzi bat entzun? Mi esker mai. Gongo zara zu berriro mai? A los peces muertos del río, bai entzuten da, hori da, mi esker, esateagatik. Bilbokoa zara? Zuzenien edo inguruan? Non zuzenien? Gongo zara zu zuzenien mai? Let's get this guy going. Checking everything. Kartzelan denbora gehiagi. Zuk euskera hitz egiteko. Ez dakit merezi dugunik. Hori da. Gutxi behar izan dugu azteko. Ebeto. Ingurukoa bai, zein herria. Zein herria. Zein herrikoa zara. Badakizu. Parteketu nire zuzenean, ordu 10:00, la txama taldea egongo da nire zuzenean. 5 minutan falta dira. Nire lehen elkarrizketa musikal taldearekin. Zuzenean, la txamarekin. Orduan posten naiz, unaiz zer moduz. Partekatu. Zergatik, gaur zuzene oso garantzitsua da. Nire lagunak la txama egongo dira nire zuzenean. Eta orain, itxaron ari gara.
Venga, opari bat zuentzat, tesoro bat zuentzat. Partekatu nire zuzenean. Eta gaur, bueno, 13 minutu falte dira latxamarekin hitz egitera. Estatu Batuarra naiz eta euskara ikasten ari naiz. Kaixo Scott, ni dut izena. Hori da, mi esker Manes, ni jarraitzeagatik. Txapalduna zara. Mikel, mi esker partekatzeagatik. Duela gutxi, latxama talde etorriko da. Hitz egitera pixka bat nirekin. Bere musikarentzat, bere musika buruz. Eta orain, benetan hau da nire abesti berria gustukoena da. Manes, jarraitu nazazue mesedez nire euskara ikasten laguntzeko. Ikasten ari naiz. Euskaraz da erraza, baina batzuetan zaila da, bai. Baina badakizue, horrelakoa da bizitza. Gariom, Manes, Bezabe, mi esker ni jarraitzeagatik. Alain Traba, mi esker. Inigo García, mi esker. Panetone, Gabon. Gauean oso berezia da. Latxama tardea egongo da 10 minutetan hitz egin nirekin. Buenas, bai, gama. Inigo, mi esker ni jarraitzeagatik, jarraitu nazazue mesedez. Kaixo Scott nahi. Está en bucle. Abestia honet hau. Obsesionado naiz. Abestia. Begira, waltz da. Una waltz. Waltza? Waltze? Oso polita da, zuten. Me duele, qué bonita está esta canción. Yucatana. Zer moduz lagun posten naizu ikusteaz. Ongi etorri denoen. Hau da, nire lehen saioa 120 minutu. Txikitan, MTVan, la televisión de musikan, nire saio gustukoena izena du 120 minutes. 120 minutu. Eta han, aurkitu nire talde gustukoenak. Beti. Lehen aldiz Radiohead, Cranberries, Alanis Morissette, Nirvana. Entzun dut lehen aldiz 120 minutesen. Baina hil zen duela asko, denbora asko. Baina gauean jaio berriro. 120 minutu. Euskal musikarekin mi esker oparentzatu nahi onaz. Irintzi bat zuretzat. Orduan, partekatu nire zuzenean. Zure lagunerekin, zure familiarekin. Y con tus amigos que tienen interés en el euskera pero no lo hablan aún. Los familiares que no hablan euskera pero tienen interés y quieren aprender. Han tratado pero después han dejado. Estadounidense naiz. Estatu Batuarra naiz, euskara ikasten ari naiz. Noski ez da erraza. Baina horrelakoa da bizitza. Hemen nago euskaraz hitz egiten dut, jenderekin elskarizketa bat latxama taldearekin egingo dut orain. Baina bai, zein da ipinita izan duzun abesti hor? Hemen dago, puro gudari, polita da ez da alaine? Hemen dago, puro gudari. Latxaman eta Txiltxoko
txiltxokoen abestia. Abestia jo dezakezue eta tire eta tumba beltzari. And pull the hit, Black Man. Abai? The song and pull the hit, the Black Man. Vale. Gero, bai. Resnago. Mi esker eskaere gatik. Nola izaten dau. Nire beste notak hemen nago. Askatuen gatik? No. Nola izaten dau. Mi esker... Thanks for asking. Non dira nire. Eskerik asko abesti eskaerak agiteagatik. Hori da. Kaixo nahi daitzen naz. Naia. Posten nahi zu ezagutzeaz. Posten nahi zu ikusteaz. Eta ezagutzeaz, nongoa zara zu naia. Izena oso izena polita da. Igor, mia esker ni jarraitzeagatik. Bueno, lagunak. Azten ari gara. Entzun. Hori da, nor dao. Amu, irintzi bat zuretzat. Maitia. Hello, Naya. Nice to meet you. Where are you from? You can please them. Bye. Naya, nongoa zara zu. Asi, zer moduz asi. Nongoa zara zu asi. Zu asier o asi. Mikel, Fedez, Gabon, ongi etorri lagunak. Laster la txama taldea egongo da nire zuzenean. 5 minutu falta dira. Azten ari gara orain bera musikarekin. Ondo azten ari gara. Kaixo Scott naiz, Gabon, ongi, Fiona, posten naizu ikusteaz. Jarraitu nazazue lagunak nire euskera ikasten laguntzeko. Scott Zuniga naiz. Kaixo Jose Miel zer moduz lagun. Ta galdera eman mesedez. La txamarentzat galdera eman mesedez. Orain etorri dira. Espero dut. Dena funtzionatzen du eta ez daki dauda nire lehen elkarrizketa. Euskeraz, ni loko naiz. Eta nire lehen elkarrizketa TikToken, zuzenean. Orduan, si algo pasa mal, es como triple vergüenza. Bueno, bizitza polita da. Ia ezeroa, bai. Bai. Badakit Jose Miel baina. Hemen nago, bizitza laburra da. Eta zergatik ez, ha? Es que no hago las cosas a medias. Si me conocéis, no hago las cosas a medias. Nongoko euskaltegira zoaz? Mikel, Donostian. Baina gure eroa zara. No. Musu batzuretzat anai. Hori da. I'm your crazy bro. Wow. Mi esker esateagatik. Bueno, nire galderak ditut hemen. La txamarentzat. Galdera asko ditut. Partekatu nire zuzenean, jarraitu nazazue. Bere zuen galderak eman mesedez. Eta bai, mandago nire tradukzai. Bueno, my rules. You're my rules, guys. No, hemen daude nire rules. No bullying. No sexual references. No political.
Political manifestazioak. Manifestations, or you will be blocked. Okay, nire. Noizko kolaborazio musikaleskotekin, bai. Hori da. Enga, ni hemen dago mundi honetan, auraupatuta goazen. Bueno, orain 3 minutu falta dira la txama, Aitor. Eta orain azteko dugu. Baina hemen dago. Oso ondo. Posten naiz. Pixka bat urudia nintzen, baina ez dakit zergatik. Let's see how I do this, okay? Co-host with our Megan Creator. José Miel, quizás me puedes ayudar también. Porque no sé cómo invitarles, pero él puede añadir cómo se hace. ¿Puedes explicar, por favor, en los comentarios cómo la chama puede empezar en directo? Porque no sé. Menos mal estás aquí. ¿Cómo lo dijiste la última vez? Multiguest. Estás aquí. Bye. Ikusidut. Multiguest. Emendago. Orida. Oso ondo. Bueno. Guazen la txama. Live bat hasi behar dute eta zure eskaera egin. Venga, invitatu zaitut. Aitor. Hori da. Aitor. Entzun didazu? Hemen dago. Bai, hemen dago. Zer moduz lagun. Oso ondo, Scott. Benetan, mi esker etortzeagatik, ha? Itxoen, orain bai? Orain? Entzuten didazu? Ikusten hauzu, Scott? Bai. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? Zer moduz. Posten naiz, hau da nire lehen elkarrizketa TikToken edo euskeraz ere bai. Oso ondo, Scott. Placer bat, placer bat. Posten naiz nire lehen elkarrizketa egitera zurekin. Niretzako ere bai, uste dela niretzako lehendabiziko direktoa, así que, bueno, earki. Oso ondo, nire bai. Bueno, nire bideoa bezala, galdera asko ditut, zuretzat. Galdetu lasai, filtrori gabe. La, oso ondo. Baina, barkatu, no. Bueno, entonces cambia todo. Lehenengo, asko gustatzen zait zure musika. Mi esker, Scott. Oso, bai, noski, zuri, oso polita da. Ikusi dut, zure Spotifyen kolaborazio asko egiten ari zarete. Bai. Eta zergatik, zer da garantzitsua kolaborazioak? Bueno, guke kolaborazioak egiten ditugu gertuko jendearekin eta lagun musika industrian lagunak ditugunekin. Orduan, lagun asko ditugu, bakoitza gera pixkat bere amarena, orduan lagun asko ditugu, eta lagunekin elkartza gustatzen zaigu. Gu lagun talde bat gera baita ere, eta Beñat, Neri, azkenean lagunak dira, eta gu beti lagunak gertu nahi ditugu, ez? Eta, pixka bat, ese filosofia da, lagunekin elkartzea, lagunekin egotea, eta, hori, pixkat horregatik. Bai, pentsatu dut zure lagunerekin errazagoa da, ez da, kolaborazio egitera, imaginatzen dut? Bai, azkenean lagunekin hobeto ulertzen zera, eta gauzak bakarrik joaz, ez? Orduan, Bai, noski. Bai, orduan, egiten ditu gauzak, hori, azkenan sentitzen ditugulako. Ez ditugu egiten, adibidez, kolaborazio bat artista oso handi batekin, naiz eta ez gustatu, ez? Orduan, ez bali mazaigu gustatzen artista ez dugu egiten interesagatik. Orduan,
pixkat ekartzen gara gustu artistekin eta lagunekin. Nire abeste gustukoena orain, zure abestia puro gudari da. Puro gudari, Oso. Nola esaten da, nire bihotza rompa, it breaks my heart. Eta waltza da, ezta? Una waltza. Waltza, nola esaten da, una waltza. Iru, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Vals. Bai, azkenean, gure abesti gehienak dira ritmo terciario, irukoitzak, dira korridoak dira 3x4, 6x8. Korrida. Bai, da terciarios, bai. Da korridoen gauza esanguratsu bat. Zure musika, pixka bat musika norteña Mexikoko musika bezala. Hori da, pixkat gure influentzia hori da. Zergatik, zer izan zen lehenengoa? Zure musika, Euskal Herriko musika edo musika norteña? Ez, Euskal Herriko musika, baina bai... Imaginatzen dut. Preguntale si trabaja en un instituto, bai, trabajo en un instituto, bai. Bai, ez, guke, irakurri dut, ez, guke, nik musika asko entzun dut bizitza osoan, bai Euskal musika, bai Europar musika, bai estatu batutako musika, eta bai Amerika Latinako musika, eta nik hemengo musika asko entzun dut, influentzia asko dauzkat, baina Mexikon eta Argentinan eta ere bai musika asko entzun dut. Bai korridoak, kumbiak baita ere, pizka bat. Bai, noski, kumbia ere, bai. Pentsa, estatu batuetara eta Mexikokora joan nahi duzu egun batean konzertura egitera? Bai, egia esan gustatuko litzaiguke eta nik uste ez balin bada 2025ean, nik uste 2026ean jungo garela Mexikora bira bat egitera, ia ziur. Ia ziur, bai. Nik uste baietz. Eta, nahi dugu eta jungo gara, seguro. Orduan nire ustez zure musika oso éxito asko tendría. A ver, jendeari gustatzen zaio, guri ere bai, ondo pasatzen dugu, hori dela helburuetako bat, pozio gaude. Gure gitarrekin egotea gustatzen zaigu, pozio gaude. Baina, noski, beti galdera edo nola esaten da el asunto más importante, zergatik garantzitsua da zuentzat euskeraz kantatzera? Bai, guk bi hizkuntzetan abesten dugu euskeraz, erderaz, baina, niretzako garrantzitsua da euskeraz abestea, nire ama hizkuntza delako, euskaldun zelako, eta sentimentu berezi bat daukatelako hizkuntza honekin. Azkenan urte askoetan oprimitua izan da Franco garaian eta izan ditu, zaintasun asko, hemen nire aitona amona garaian, Francoren garaian ezin zen euskaraz hitz egin, ez? Baina, nire amonak nire aitari etxean erakutsi zion, ez? Orduan, garantzitsua da euskara, nire ama hizkuntza delako, eta hori, eta adibidez, zu bezalako jendeak euskara ikasten duena, eta egiten dit ilusio asko, ez? Euskarrian ez diren jaio euskara ikastea eta euskara maitatzea, ez? Orduan, badauka merito asko zure kasuan, eta guk taldean badauzkagu baita ere, adibidez, Kompa Luis Hueskakoa da, euskaraz ikasten ari da. Bai? Bai. Nola izan du, berriro? Kompa Luis. Kompa Luis, bale. Instagramen da Psikoputxi. Eta afu ere bai, Leonen jaioa da. Onera etorritzen musika ikastera, eta baita ere euskaltegian dago. Eta bai, azkenan, askotan esaten digute que somos maketos. Ez, asko egiten dulako erderaz egia da, baino, saiatzen gera baita ere, hori, euskara hain ondo ez dakitenak, euskaratzen Luisek adibidez, letrak egiten ditu, eta ez daki asko euskaraz ikasten dago. Nik uste dena garrantzitsua dena aktitude hona izatea, eta hori ez, maketos, pero elegantes. Zer esan nahi du? Hemen dago. Obeto. Zu ikusteaz obeto, barkatu. Bai, ondo.
Bueno, dene berria. Hitz egin nahi dut zure taldearentzat bere izena. Nola bururatu zaitzazun zure izena, La Chama? Zer esan nahi du La Chama? La Chama, guk erabiltzen dugu Chama, ke Chama, ke faena, ke putada. Eta, bueno, bai gera pixka bat faena, ez? Gera nahiko despistatuak, nahiko barranderoak, somos bastante Chama. Orduan, hortik dator izena. Barkatu, baina ez dut ulertu, ez ere ez. Baina ulertu nahi dut. La Chama, guk erabiltzen dugu ke Chama, ke faena. ¿Faena es como pasada o que como es como? Ke putada. Que putada, vale. TikToken hau alden esan, baina Vale. guk era askotan puro torbellino, guten gara herrietara jotzea, izomon Oso. Eta orduan, bueno, hori termino horretan erabiltzen dugu, guk termino horretan jarri genion taldeari izena bai. Polita da. Bueno, eta nola sortu zenuen zure banda, zure lagunerekin eta nola? Bai, bueno, izan zen, nik orain dela urte batzuk izan nuen talde bat eskakeitan, egon ginen 14 urte jotzen, eta utzi genuen, jotzea utzi genion, 2023ko txaian. Orduan, bueno, ni, musikaria naiz urte askotan jodut taldeetan, ziaren egon naiz, ez nebeltan jodut baita ere. Orduan, nik banezkan gogoak talde bat egiteko. Eta nola ez, inguruko jendearekin. Nik ezagutzen gitarrista Tuli, ezagutzen Noski. Orduan, bueno, gutxinaka juginen hori, jendea elkartzen, eta bueno, bai genekien hasieratik korridoak egin nahi genituela, Tulik nik banekien korridoak, pasioa zuela korridetan, nire bai, afuri gustatzen zizkion, orduan, bueno, elkartu ginen, hori batez ere, gaudelako hori, talderi gabe, musikariak izan da, ez? Eta bueno, eta pixkat horrela, nahiko de forma naturalean sortu zen hau, bai. Urte honetan zer planak daukazue taldearekin? Aurreko Durangon bazokan ikusi nuela zinela hortik. Bai. Atera genuen diska, La Chama izenean, eta orainen gabiltza aurkezpenetan, diskaren aurkezpenen kontzertuetan. Hasi ginen, Chill Mafiarekin egon ginen Bilboko kafeantzokian. Bai. Orain dela 2 egun egon ginen Bergaran, eta bueno, latorrakan daukagu Legutio, Gasteiz, tango gaude, Barcelona eta Madrid Chill Mafiarekin baita ere, bueno, pixka bat, hori, pixkat, diska aurkezten dauzkagun desente kontzertu, eta bueno, eta baita ere, gabiltzaia, udako bira prestatzen, jende ari zaizkigu toki askotatik deitzen, hori da. Ditu kontzertu guztiak eman, orduan, bueno, baina, prinsipioz, 2025an, La Chama egongo da a tope, eszenatoki oso ondo. Bai, eta bueno, espero dugun, gonbidatua zaude, nahi duzun kontzertura, ikus begiratu Instagram bidez edo, eta etorri zaitez gurekin. Hombre, zure kontzertura joan nahi dut hemen Donostian laster, ez da? Bai, martxoak 15. Hori da, martxoak 15. Ez daude sarrerak, baina komprometitzen naiz gonbidapen bat ustera. Venga, vale. Esker. Ikusi zaitut Bilbon, Chill Mafiarekin. Bai, egon ginen, urtarriak, urtarrian 3 egon ginen, bai. Hori da, oso polita izan zen. Energia oso polita izan zen. Ja, joven nuen abesti bat beraiekin, eta bueno, muskorri da, behark izan zen, Tuli gure taldeko gitarrista Chill Mafiako partaidea baita ere. Bai. Bueno, eta erlazioa daukagu beraiekin. Araitxuak dira, orduan, pozik gaude bai. Bai. Galdera batut, zein litzateke zure ametxetako kolaborazioa? Esango nizuke, dudari gabe, Los Tigres del Norte. Hombre, oso polita. Bestela Junior H, asko gustatzen zait, El Tigrillo, horrelako zeo zer,
Imposible, baina, bueno. Dena posiblea da. Ja, bueno, ez dakit. Dena posiblea da. Bueno, ikusiko dugu, zerbait polita izan laiteke. Bai, hori nire esan. ustez. Gainera, bueno, justo, nik Tigres del Norte, nire amak jartzen zidan txikia nintzenean etxean, eta... Bai, egon nintzen hori dela hiru hilabete, edo bueno, uda baino lehen egon ginen, jozuten Iruñean, eta egon ginen ikusten, 3 ordu kontzertua, eta izan zen pasada bat. Polita. Los Rioleros del Norte gustatzen zaitut? Los Rioleros? Denak? Bai. A ber, eta orain zer entzuten ari zara orain? Ba, egia esango dizut, hemengo musika ez zait asko gustatzen, ez dakite ilusioa den edo, baina ez dut hemengo musika asko entzuten ditut gehiago musika, hori Junior H, Peso Pluma, entzuten ditut Los del Norte, El Tigrillo, bueno, hemengo musika, badaude talde batzuk gustatzen ez didala, baina ez dakite ilusioa aldut hemengo musika dekin. Ez zait gustatzen Euskal Herriko industria nola dagoen, ez daukat guztoko agia esan, hemengo musika. Polita. A ber, euskal musika entzuten, abesti tradizionalak, edo hori entzuten dut, baina orain hemen modan dauden taldeak, ez zaizkit bat ere gustatzen. Bai, asko musika desberdina dago hemen Euskal Herrian, eta egunero zerbait desberdina aurkitu dut, eta polita da. La Txamarekin hitz egiten dut, hemen gaude, Kaixo Scott kontuaen TikToken ari gara, eta zer moduz, zein da zure abesti gustukoena? La Txamarena? La Txamarena, bai. Venga, zaila da, ez da? Esango dizut, La Txama izena duena. La Txama. La Txama hori da. La Txama. Entzuteko dugu orain, pixka bat, eta unos cuantos preguntas más y después, pero orain entzuteko dugu. Bai, está gustando. Hori da, La Txama izena du taldea honek eta... Aitor, zure izena Aitor da, ezta? Aitor. Zer da zure izena osoa? Aitor zer? Aitor Balcarlos. Balcarlos, oso ondo. Balcarlos da, Nafarroan dagoen herri bat, Balcarlos Luzaide. Bai, nongoak zarete? Bueno, ni Donostiarra naiz. Jo eta bizi naiz. Jon taldeko helikoia baita ere, baina, bueno, Tuli Naparra da. Tuli? Atarrabikoa. Opa Luis, Hueskakoa, baina, bueno, berak esaten du Euskal Herria. Euskal Herria? Eta Euskal Herria. Leonen jaioa, baina Donosti bizidanik, Donostin ezagutu nuen, horren dela 12 urte edo. Baina, esango dugu, garela Donosti eta Iruñakoak. Donosti eta Tarrabikoak. Oso ondo. Hemen zagoen. Horretak, daukagu pixkat konfliktoa, bai, zer da zure konfliktoa? Garela Donostiarrak eta Tulik esaten du garela Naparrak, orduan. Bai. Deno gara Naparrak, así que, bueno, aurrera. Polita da. Bueno,
¿Qué consejos tienes para los músicos euskaldunak gazteak? Bueno, nire konsejoa da, egitea musika bihotzetik, ez egitea musika jendearentzat. Musika egitera guretzako, ez? Eta saiatu hori, egiten musika egin behar da taburi gabe, beldurri gabe, ez? Azkenean, zer da normatiboa edo zer ez den, saiatu behar da, bakoitzak barruan daukan ateratzen, eta ez egiten besteek nahi ditena entzun. Bakoitzak egin nahi duena egitea, dala alegia, nik ematen duten entzutela. Polita da, no? Polita da. Bueno, Aitor, jarraitu mesedez lagunak latxamarei, orain jarraitu TikToken, Instagramen, eta baina zuz konzertora oso mia esker etortzeagatik. Zerbait berriro esan nahi duzu? Eskerrik asko, eta jarraitzea euskara ikasten, Mi esker. Ezagutu zintudanean, ilusio egin zidan, ikustea nola euskara lantzen duzun, nola saiatzen zelan euskara egiten, eta niretzako usatu nahi zela polita da. Irintzi bat zuretzat, Aitor. Eskot. Zuri eta ikusiko dugu elkar, Donostiako kontzertuan. Hori da, prest nago, ziur. Así que... Azken galdera, non aurkitu izango dute jendeak etorkizunean? Etorkizunean, hori, Donosti, Bilbon egon ginen, Gasteizen, hemendik 2 astetara, Lazkao, Tolosako karnabaletan, Tolosako inauteritan hori kontzertu polita izango da. Eta toki askotan, goera konpartitzen gure sareta eta hori, baina toki askotan egon goera urtean. Oso ondo, bueno, ikusiko gara. 30 kontzertu itxea dauzkagu aurtengo denbora dirako, eta nik uste desente gehiago eroriko direla, así que turra emango dugu aurten. Venga, prest nago. Oso ondo, Eskot. Mia esker etortzeagatik, Aitor. Niri ustez, gure elkarrizketa exito izan da. Eta bai, ziur ikusiko gara. Beste irintzi bat zuretzat. Eta besarkada handia bat. Venga, Aitor. Eskot, besarkada bat. Venga, igual, berdin, agur. Hori da. Eta konpa ube, ez daudete ube ikusi YouTube. Gogorari naiz, lanean. Festarako zaten badeaten nahi duzunean. Porque toda la madrugada de parranda con la chama. Cuando caiga la mañana, seguiremos todavía de farra. Hori da, lagunak. Zer moduz izan da nire lehen elkarrizketa euskeraz? Zer moduz, ha? Zer moduz, jarraitu nazazu eta jarraitu la txamarei. Oso jatorrak dira. Mia esker berriro, Aitor etortzeagatik nire zuzeneara, nire ustez zerbait cool izan da. Eta zergatik ez, euskal musika entzuten ari naiz euskara ikastera. Eta egunero zerbait berria, zerbait desberdina aurkitzen ari naiz. Eta orduan partekatu nahi dut munduarekin, zerbait polita niretzat euskal musika. Orduan partekatu nahi dut, ez dakit zergatik nire personalitada, baina, bueno, hemen gaude eta bai. Baina, mia esker benetan Aitor eta La Chama, mia esker Chill Mafia, Kiliki Fresko, ni gonbidatzeagatik zure konzertorei eta gero empecé a mandar mensajes a Aitor, pixkanaka, nire bizitza politiagoa da.
Mila esker benetan, venga. Irintzi bat. Ze luze Xiberutz, venga. Hori da. Eta orain jarraitzen ari gara Xiberutzekin. Hau da, azka, guazen. Bueno, zer moduz? Polita izan da, bai ala ez? Zer moduz, zer nahiago duzue? Zer uste duzue? Polita izan da? Nire ustez, bai. Nor dago hemen? Elaia, zer moduz? Post naizu ikusteaz. Temazo da, ezta? Kanta. Bai, hori da. Jauraixi, jarraitu naz, bai, jarraitzen nauz. Hori da. Kaixo da izen moduz, hemen gaude Euskoti Irratian. Nire lehen egun eta 20 minutu saioa da. Mila esker ni jarraitzeagatik Apple user. Jarraitu nazazue. Scott Zuniga naiz, Estatu Batuarra naiz, eta euskara ikasten ari naiz, Donostian bizi naiz zuzenean. Elaia, abesti hau zuretzat. Te lo, ¿cómo se dice? Dedico. Euskeraz. Te lo dedico, te la dedico. Hori da. Gabon Eider, zer moduz? Gure elkarrizketa oso polita izan zen. Gerbatuko dut, orduan gero partekatu dut zurekin. ZTT eta Ruf, zer moduz, mila esker ni jarraitzeagatik. Zer moduz lagunak, ongi etorri Euskoti Irratiera. Arrate Delgado Arranz, mila esker ni jarraitzeagatik, jarraitu nazazue mesedez. Unas mila esker oparentzat. Bueno, éxito izan da nire ustez. Nire lehen elkarrizketa euskeraz. Lehenengo, nire lehen elkarrizketa euskeraz izan da. Ta gero, nire lehen elkarrizketa TikToken izan da. Jose Mielekin hitz egin 3 aldiz, hemen TikToken, baina hau izan da nire lehen elkarrizketa ofiziala. Orduan, ez dakit. Zer moduz, zer nahiago duzue? Elaia, zer moduz izan da nire elkarrizketa ona? Orain bat gara, ibi beldi, user, zer moduz? Unai Aparicio, apa askot zelan aditzak. Hombre, primeran nago, eta zu? Nire alditzak beti, nire aditzak lan behar ditut. Nire aditzak lan behar ditut. Baina, lan egiten ari naiz. Orduan, pixkanaka, bro. Lan asko egiten ari naiz. Gure herri errokotzokezia. Marcos Arbos hauden zait. Orain bat gara, ibil bedi, user nahi duzu? Guazen. Txalo, bero bat. Xiberutzen zat. Euskoti Irratien zaude. Berandu ailegatu naiz. Lasai ez da ezer. Joseba, Estatu Batuarra naiz. Eta euskara ikasten ari naiz. Eta hau da nire kanal erratia kanala da. Euskara ikasten ari naiz musikarekin. Hemen TikToken. Jende askorekin, Eiderekin, Elaiarekin, Jose Mielekin, Latxamarrekin. Eta orain, zurekin. Jarraitzen ari gara, ibilbedirekin. Orain bat gara da, Euskoti Irratian. Bai. Kaixo, Scott, zein da bestia? Azkara izena du.
Xiberutzeren abestia da. Aska izena du. Apuntu. Aska Xiberutz. Oso abesti polita da. Gustatuko laideke Xiberutz nire zuzenean. Gonbidatzera nire zuzenean. Polita izango. Zera ez da? Txergatik ez? Mezua bat. Gorka da, ez da? Gorka Urzurbi? Bai, pentsatzen dut, ez da? Chill Mafia nahi duzu, Juaristi? Venga. Orain Chill Mafia. Urrengoa Chill Mafia. Jarraitu nazazu mesedez, Juaristi lehenengo? Bai. Jarraitu nazu, barkatu. Ez dut ikusi. Bai. Ailegatu naiz, ailegatu. Aditza, ez dut ezagutzen aditza hoelaia. Ailegatu? Berandu ailegatu naiz. Apuntuko dut. Berandu ailegatu naiz. I arrived late. ¿Está? Oso ondo. Iritzi. Ailegatu iritzi. Berdineak dira, ezta? Hori da. Oso ondo. Kaixo enaitz, zer moduz. Txikitan, telesaia izan zen, eta telesaiak 120 minutu du. Izan, how do you say in the past, zuen? Tuvo. Eta nire telesaia gustukoena izan zen. Eta orain, gauean, jaio da beriro. Kaixo Skoten TikTok. Latxamarekin. Historia egiten ari gara. Lagunak. Nire TikTokerekin. Historia egiten ari gara. Euskal musika historiarekin. Ongi etorri eskerrik asko etortzeagatik. Mi esker Xabi. Zergatik. Historia egiten ari gara, hemen. Euskal musikoko historia egiten ari gara, Kaixo Skoten TikToka. Jarraitu nazazu, mesedez. Jarraitu nazazu nire euskara ikasten laguntzeko. Estatu patuarra naiz. Eta noski, jarraituko dugu orain Chill Mafiarekin. Hau da, benetan, euskal musika asko lagutzen dit nire zenbakiarekin. Beti eta zuen izenak ere bai, TikToken izenak, begira, Juaristi 10 norgehiago, Beñat 00 norgehiago, jende asko zenbakia izenen, eta, bueno, adibidez, 3, bat, 0, bat, lau, guazen, Euskotirratian. Beti zuzenean eta beti berria, naiz eta izanez. Spitfire, yeah dude, spit that fire. Mi esker ni jarraitziagatik, Spitfires _S. Goxokiak lapurtzen xoxiketzenean y en jaias del barrio siempre había pelea. Unos llevaban machetes, otros
Aimarando mi esker partekatziagatik jarraitu nazazue. Hau da, Euskoti Irratia. Solo uno de dos te sale bueno, ¿verdad? Cuando nos toque la primitiva, auto lagune yemanen dietirua, cuadrilla que tú te la negin sekula, camariero psikodio te cheveri bat, baina uzan izanen da, neroni jarriko diotate bat, lepoan jantzia, argituko du auzo guztia. Ai basbor, erretxapean, ibai ertzean tardigunepean, goxokiak lapurtzen xoxiketzenean, uxapalakadi baten bilatzean. Cuando era chiqui en mi barrio se quemaban villavesas donde ahora hay casas de apuestas. Cuando era chiqui en mi barrio los soundis llevaban un coco en la mano y en la otra una pocheta. Pero ahora el coco ya no está y a los chavales no les culpo de nada y no me culpo de nada. Quiero la bebida tu y un bailado de nada. Ay basbor, Erratxapela. ibai ertzean tardigunepean, Enaitz esan, mi esker amairandu hori esateagatik. Momentu honetan non bizi zara Scott. Veronika Donostian bizi naiz. Eta zu nongoa zara zu amairandu mi esker ni jarraitzeagatik, benetan. Eta mi esker ni laguntzeagatik euskararekin. Oso jatorra zara. Zure bai James, asko gustatzen zait zure izena James, mi esker ni jarraitzeagatik. Zer moduz nire euskera, hombre, batzuetan zaila da. Amerikarren naiz eta benetan, batzaetan zaila, baina horrelakoa da bizitza. Partekatu nire zuzenean, zure lagunerekin, zure familiarekin. Ni Leon bizi naiz, Leon. Leon? Leon? Oso ondo, Veronika. Bueno, txilmafiarekin jarraitzen ari gara, zer entzun nahi duzu? Elaia esan, abesti izan Elaia, goazen. Zerbait zuretzat. Ahaha, lastana, noski. Goazen, lastanarekin. Beti lastana. Ez da zuzenean lasanarik gabe. Non daude. Hemen daude. Let's get that goody good. Goazen. Yeah! Merina Gris, hori da, goazen Merina Gris. Horrengoa. Zena bestia nahi duzu James. Eskerik asko zei horrela zure euskera oso ona da. Mia eskera mairandu. Saiatzen ari naiz, nire partu azten ari naiz. Nire partu egiten ari naiz. Jarri ik flipaitek. Pablo, ez dute ezagutzen, baina entzun nahi dut, jarraitu nazazu lehenengo eta gero zure abestia jarriko dut, ziur. Lehenengo jarraitu nazazu, eta gero zure abesti hori da. Nire zerrendan dago. Ik flipaitek. Zein abestia? Pablo, mi esker. Esan Kaixo Xabierri. Kaixo Xabierri, zer moduz? Kaixo Xabier. Zer moduz txapaldun? Ondo espero dut. Lastana. Zu lastana zara benetan? O fan zara? Jarraitu nazazu lastana. Bai, mi esker, ni jarraitzeagatik. Apa, zui, lastantitza, esa bestia. Lastana. Ok. Lastana artista da.
Barkatu. Non daude. Hau da zu. Oso ondo. Bueno. Ongi etorri artista daukagu hemen gurekin. Ongi etorri Lastana. Barkatu. Zein abestia entzun behar dugu, ha? Barkatu explicit lyrics ezin dut, baina bestea, bai, sua, ura, lurra, airea, zere bestia nahiago duzu izaskun temazo da, ezta? Punto, nola izan du. Kaixo Scott jarri dezakezu istilu, vale? Zein abestia nahi duzu. Istilu. Lastana, zein abesti mi esker airea. Dantzatzeko oso ondo, let's dance, guys. Orain. Bueno, sorpresa bat daukagu laguna, artista daukagu hemen gurekin, eta noiz artistak daude nirekin zuzenean, beti prest nago bera musika entzutera eta partektzera. Orduan, orain, Lastana, entzungo dugu. Ongi etorri, Lastana nire zuzeneara. Betikoa loa jarri mesedaz. Añerri Piñero, mi esker etortzeagatik. Jarraitu nazazu lehenengo, eta gero zure abestia jarriko dut, ziur. Baina lehenengo, jarraitu nazazu mesedez hori da. Mi esker Añerri Piñero. Nire zerrenden, zein abestia nahi duzu. Betikoa loa. Abestia da, betikoa loa, edo taldea da. Oso ondo. Barkatu. Hau izan da, Lastana, latzen abestia. Temazo da. Eta orain, mi eskere porrentzat jarraitzen ari gara Lastanarekin. Lastana asko daukagu gauean. Abesti honek airea zena du goazen. Okay. Barteginak larrean, ezagutu nuen neska bat. Bere begiradan galduta oraindik naiz aurkitu. Beraren norbildu nintzen, dantzan egon ginen gau osoa. Esan zidan ez duen Instagram, Polita! Aireak kontatu dit berak zer duen gustoko. Horregatik nire kolonek badu koko. Agian zure ustez magia da Polita da! Zerbait, baina ninduz gogo. Yes! Sekretuak daude. Gau bat ikusi genuen elkar. Polita da, Sandra! Sandra izena duzu, ezta? Xokaz nire abizena Zuniga da, bai, Zuniga. Glaukoma, jarista nahi duzu? Bale. Kontatu dik berak zer duen gustoko. Horregatik nire kolonek baduko. Ainitz, jarri. Ustez magia da erdiaroko. Bai. Baina nik dut gogoa. Lokaleko lehiotik. Airean, sekretuak daude. Airean, sekretuak daude. Oh yeah! Ametsak xurrumuruak, gogoak maitasunak eta gorrotoak. Polita da. Ametsak xurrumuruak.
Mia, esker partekatzeagatik, lastana. Ni beti prest nago partekatzeagatik. Txalo bero bat zuretzat. That is where it's at, benetan. Zure izena Sandra Cristina Vargas Hernandez. Nongoa zara zuzara. Jarraitzen ari gara orain, norekin. Bueno, Aner Piñeiro me está gritando. Betiko aloa mesea. Betiko aloa. The squeaky wheel gets the grease. Venga, hemen, Aitorar. Betikoa izena du? Betikoa izena du? Betiko aloa ez dago. Betiko Aitorar izena du? Ez dakit non dagoen lagun. Betikoa loa. You gotta tell me taldea eta bestia, berriak. Mesedes lagunak. Urduan. Malakiaz. Hori da, hemen dago. Kaixo Scottekin. Berriro. Adolfo, mi esker ni jarraitzeagatik. Chill Mafia berriro, bale. Jarraitu nazazue mesedez lehenengo eta gero zure abestia jarriko dut. Goazen nora pari nahi dut. Goazen. Treasure box zuentzat. Venga. Txamponak. Goazen. Sorondo mi azken ni jarraitzeagatik, ate. Mereziote, bale? Gero, Merina Gris. Jarraitu nazazue lagunak, nire euskara ikasten laguntzeko. Zer moduz eder, zer entzuna duzu, maitia. Gauero etortzen ari zara nire zuzenean, eta te debo una canción, por lo menos. Mi esker esateagatik. Hori da. Goazen. Kaixo Euskoti irratian zaude, Euskal Herrian gaude. Beti zuzenean, Merina Gris, jarraitzen ari gara, goazen. Ilunta shuin farola bat, Mrs. Whoa, that's a long word. I just kind of don't want to play it because that word's so long. It's pasa. It's pasada. Wi-Fi it's da. Pasa. Contraseña da. Aner Piñeiro. Contraseña bezala da. Jarraitu nazazue mesedes. There's people following me. It only says 2 people have followed me. What's going on? A lot of people have followed me. Mi ere ekiz, mi esker ekiz, ni jarraitzeagatik.
Pasahitza dirudi? Pasahitza dirudi, hori da. Okay, I'll put it down. Anier, apuntuko dut. Baina, edatzi beriro. Mi esker oparrentzat. Aner, edatzi beriro mesedez. Luzea da. Pixka bat zaila da niretzat. Denbora autobus magikoa? Vale. Hori da, ok, lepsi. Iun. Zuzenean dago, espero dut. Iun. Ta xu. Nin. Fa. Krola bat. Oh, ok. Merine Gris, kaixoskoten irratia. Eta orain jarraitzen ari gara, zerbait ezberdinerekin. Zer? Bueno, lagunak, berriro, mila esker esan nahi dut latxamaren zat, latxamarei tortzeagatik. Oso polita izan da gure elkarrizketa, izan da nire lehen elkarrizketa euskeraz, donde yo estaba haciendo las preguntas, eta nire lehen batera, nire lehen elkarrizketa Spotifyen. Orduan pixka bat urudia izan nintzen, noski, normala da, pentsatzen dut, baina oso polita, exito asko ona, exito handia izan da niri ustez. Zer pentsatzen duzue? Jarraitzen ari gara. Izkan biarekin ik flipaitek izena du bestiak. Guazen Euskotirratian zaude eta Euskal Herrian gaude. Beti berria, beti zuzenea. Arrakasta. ¿Cómo se dice? Fue un éxito total. Arrakasta. Etorriko zara Bilbora Merine Gris konzertura. Gonbidatu Arian, gonbidatu nau. Eta zurekin Juan. Goazen prest nago. Nire ustez polita izango da. Izango laideke. Asko gustatzen, eta Sara Zozoia hitz egiten dut batzuetan Instagraman. Agian egun batean nire zuzeneara toriko da Sara eta Merine Gris. Errakasuna. Arrakastatxua izan da guztiz. Mila esker, Eider. Txalo bero bat Eideren zat, guys. Gabon, Elena, zer moduz? Biharamuna, estilo, jarraitu nazazu mesedez. Opari eman mesedez, bihotza eman mesedez. Hemen dago, gauero, zuenekin. Biharamuna. Eta pazientzia nirekin mesedez. Beste hau asko daude. Pixkanaka zure abestia entzungo dugu. Denbora asko dugu. Hori da. Izkan bia da. Ik flipaitek izeno du. Mi esker berriro lastana. Artista da lastana. Jarraitu lastanare lagunak. Jarraitu mesedez orain zure kontua Spotifyn eta TikToken. Jarraitu, ni bai.
Ni bezala. Lastana izena du. Lastana, nongoa zara. Egiro. Jarraitu hemen. Jarraitu. Zaten motel, flipaitek. Hori da, goazen, mereziote, Chill Mafia, Euskoti Irratien. Beti zuzenean, beti berria, naiz eta izanez. Bai, Anier, apuntu dut, edazi dut, niri zarrendan dago, Anier, baina abestia asko dago. Hori da. Mundu berri baten mapa, bale? Noski zuretzat, dena Ariane. Zergatik mereziote! Skakeitan. Bale, mi esker. Eta ondo idazi duzu. Taldea eta bestia, biak. Aupa zu Paul Alskarte, zer moduz lagun. Bai Elena, Donostian bizi naiz, eta zu nongoa zara zu. Bai, temazolo. Konzertuan, nire abesti gustukoena izan zen. Mereziote, energia ona izan da. Kafe, bai, kafe eman, mesedez. Kafe behar dut. Mi esker Jokin. Yes, kafe asko. Mereziote zu Jokin, kafe asko behar ditut. Mesedez. Nor gehiago apari behar nahi du. Baina tesoro bat. Zuentzat. Goodie bag. Goodie bag bat nahi duzue? Zer nahi duzue? Travel coins? Boss travel coins. Okay. Partekatu nire zuzenean eta goodie bag. Hori da. Venga, goodie bag, zuentzat. Partekatu nire zuzenean parte hartzera, nire goodie bag, partekatu nire zuzenean, mesedez. Awesome, let's hear these guys. Civilito Records, hori da. Mi esker Ariane, kaixozko azkenen ikusi zenuen diraki ez, oraindik ez. Abestia eta tardea izenak mesedez, puntu. Barbita, zer da barbitas? Alkatxoz FSBZBZ. TikToker profesionala naiz, Elena. Hemen nago, gauero, hau da nire lana. Ez da... Erraza da ez da, Eider? Zugabe! Hori da, Chill Mafia, kaixo Euskoti Irratien, eta orain jarraitzen ari gara, Dabruen doinuak. Civilito Recordsen, iluntza asunin farola bat. Guazen. Unai, mi esker partekatzeagatik, Meri, mi esker ni jarraitzeagatik, mi esker puntu.
Diraki Codex, Kalinituch, bale. Zuzendean dago. Dira. Chivito Records hori da atxu. Atxo guapo. Hombre. Horita da, ezta? Goodie bag dago? Partekatu niri zuzenean parte hartzera. Jarraitu nazazue mesedez nire euskara ikasten laguntzeko Kaixo Scott naiz. Aio, Elena, ondo loin, mi esker ni jarraitzeagatik. Nungua zara zu? Ez dut ikusi. Oh, ze gamarra, hori da, barkatu. Oso ondo. Mi esker etortzeagatik gauero. Besarkada handia bat, agur, ondo loin. Hain fuerte zuaz direktuan 1,000 pertsona muan kantetzuela. Cool song. Not my style, but it's cool. Aprecio el artista. Aprecio asco. Shut. Hori da, Kaixo Scott naiz. Oskoti irratien zaude. Jarraitzen ari gara. Autobus magikoa. Denbora izena du abesti hau. Enzo, gracias, ongi etorri, quiero decir, bienvenido. Gracias por venir. Sígueme, por favor. Siempre estás invitado y bienvenido. Si quieres pedir una canción, sígueme primero. Está así, soy estadounidense, estoy aprendiendo euskera porque mis antepasados eran vascos. Me interesa mucho la cultura vasca, la euskera. Tengo mucho amor hacia la cultura que me ha adoptado. Gracias por venir. Paco Pilatxu, ez dut ezagutzen, zein abestia nahi duzu. Hori da, Ariane! Zorionak, Ariane! Bost txamponak zuretzat, venga! Goazen, beste zako bat, ezta? Goazen! Baina orain... Zer gehiago? Comment? No, I want to share. Bueno, beste partekatu, share, partekatu. Goazen. Jarraitu nazazue. Venga, Juaristi, ondo loin. Mi esker etortzeagatik zure abestea ipini dut. Zure abestea ipini dut, Juaristi. Eske abesti asko daude. Barkatu ala ez. Unai, mi esker, Ariane, berriro, mi esker. Oso ondo, hombre. Besarkada ondia bat ikusiko gara bihar arte, ondo loin, ondo ebili. Nahi. Ipini dezakezu herri baten arnasa mesedez. Vale. Mateo. Herri baten, hemen dago. Herri baten mapa, ezta? Skakeitan. Herri baten mundu? No, hau da mundu berri baten. Barkatu. Herri baten beste bestia da. Baten arnasa. Oso ondo? Oso ondo idatzi duzu, mega esker. Razagoa da niretzat. Atletikan ere ezie? Bale.
Atletiken. Lagunak abesti asko daude. Orduan pazientzia nirekin mesedez. Politak dira gure abestiak zuzenean. Ere zerkia. Hori da. Goazen jarraitzen ari gara glaukomarekin. Gure kaiola da. Zergatik, ke guapa zaude. Euskoti Irratian zaude. Euskal Herrian gaude. Euskoti Irratia. Mi esker gaitz ni jarraitzeagatik, jarraitu nazazuen mesedez. Eta jarri sako bat. Zenbat, 2 minutu falta dira. Sorpresa da. Partekatu niri zuzenean, partekatu. Venga, zerbait gehiago ere bai, ezta? Treasure box. Nahi duzue? Venga. Venga, treasure back eta sako bat, goazen, lagunak. Gaur gauean loko naiz. Jarri badean aurrera erene, bale? Laia, bueno, jarraitzen nauzu, mesedez. Partekatu nire zuzenean lagunak, hemen gaude. Abesteak euskera zentzuten ari gara. Partekatu, mesedez. Mi esker lastana bitxut jarri kaparrak garion. Zein abestia nahi duzu, kaparrak zer. Abestia eta taldea behar ditut. Biak. Eta bihotzak eman, mesedez, bihotzak. Esan posten zaude nirekin. Posten zara nirekin. Gustatzen baduzu nire zuzenean? Bihotzak eman. Inspirame con zure bihotzak. Wow, sexuala? Barkatu. Ez nekien. Piramuna da izena du. Kaixo Scott naiz, estatu batuarra naiz, euskara ikasten ari naiz, Donostian bizi naiz. Eta, oso ondo, zorionak zuretzat. Irabazi duzu, mi esker ni jarraitzeagatik. Hombre, 20, Hontxu, mi esker ni jarraitzeagatik, benetan. Venga, orain jarraitzen ari gara iztulurekin. Bihar amuna izan du abestiek. Kaixo Euskoti Irratian. Aitana, mesedez, robotak, no. Hontxi, mi esker ni jarraitzeagatik, iritzi bat zuretzat. Let's see if Pablo's iritzi está. No está funcionando. Pablo me dio otro iritzi el otro día y... Buah, irintziazo izan da. Pablo, hemen dago. Hemen dago.
Jarraitu nezazue. Mi esker Ugi arrozentzat, oso torra zara, jarri harima albuma, diraki taldea igo du. Bidean aurrera, vale, bidean aurrera. Bueno, lagunak abesti asko, eta en orden, todo hago en orden. Bidean aurrera. Kaixo Scott naiz, estatu batuarra naiz, euskal musikerekin ikasten ari naiz. Partekatu niri zuzenean. Opari eman, oso ondo. Partekatu. Igandean gauean gaude. Eta euskal musikarekin zaude. Kaixo Scottekin ere bai. Bueno, zer da nire helburua, zuzenean helburua. Espresso, mi esker jokin garte espresso entzat, Mi esker, I'm gonna do zenbat. Zenbat, B. Hori da. Confirm. Hori da. Espresso eman lagunak. 10 espresso eman, eta zure bestia jarriko dut lehenengo, orain. Zure abestia jarriko dut lehenengo, kafe bat eman. Dame un café y pondré tu canción primero. Ez dakit nola esaten da euskeraz. Ponme un café, un espresso y pongo tu canción primero. Ez dakit. Hori da gaitz, mia esker, zer entzun nahi duzu, zu lehenengoa zara. Eta orain jarraitzen ari gara skakeiten mundu berri baten mapa, Euskoti Irratian, goazen. Punto mia esker bratentzat, hori da. Puntu, zer bestia nahi duzu? Zu lehenengoa zara. Ugait, zu lehenengoa zara, zer bestia. Bidali kafe eta zure bestia jarriko dut lehenengo. Mia esker, Eider, yes. Freaking Betty Eider. Ariane zure bai, bidali kafe bat eta ipiniko dute zure bestia lehena. There's always 14 ways to say it, euskeraz. You just kind of pick the one you want the best. That's why I love it. Bestia jarriko dut lehenengo edo bidali kafea eta ipiniko ipiniko dut zure abestia lehena. Yeah, mi esker. Hori da. Orma, zer moduz? Bemaz papa asko gustatzen zait. Jarraitu nazazu lehenengo, eta zure abestia jarriko dut. Baina lehenengo jarraitu nazazu. Ziur zure hori da, orma. Mi esker. Habemos. Pam. Egurre. Hori da, nor dao. Esteban, mi esker.
Oso jatorra zara. Emoten. Opari eman. Scott, zer zenbaki nago listan. Lehenengo, zer bestia nahi duzu? Zer bestia nahi duzu orain? X, punto. Duela, iabete asko jarraitzen zaitu dela. Abain, mi esker. Bai. Zu bai, baina zena bestia nahi duzu. Arima album diraki taldea. Venga. Albuma dira. Baina esan abestia eta taldea. Dirakia. Hori da. Maria, hemen. Zena bestia nahi duzu punto. Bihotzak zutan, ez da? Oh, Codex. Bai, hori da. Orain, hemen dago. Niri ziren. Oh, mi esker, parentzat, Esteban. Irintzi bat zuretzat. Mi esker, jailaitu nazazue. Zen bate gara da nire abestia. Laia, zer da zure abestia? Mi esker, Joaquin. Hori da. Mi esker, oparen gatik. Yeah, guys, let's bring it up. Hori da. Eta orain jarraitzen ari gara dirakirekin. Codex Calixtinus. Euskoti irratien, beti zuzenean. Aurrera, Renesei. Zure bestia laia gorrengoa da. Herri baten nasa. No, ez, barkatu. Laur garena da laia. Baina opari eman, orain eta zure bestia urrengoa izango da. Baina orain, begira. Hemen dago zure bestia. Hemen dago. 1, 2, 3. La bestia falta dira. Zuri laia. Baina denbora daukagu, ezta? Denbora daukagu. Bizitza siberutz, guazen Joaquin. Mi esker oparen gatik. Bai. Joaquin bezala. Zergatik ez, guys, I'm here. Lan asko egiten ditut, zergatik ez. Opari eman. Bidali kafea edo oparia eta zure bestia jarriko dut lehenengo. Joaquin bezala. Mi esker Eider. Polita da. Niri zerrendan dago. Guazen, beste goodie bag nahi duzue? Yeah, let's do another one. Goodie bag. Partekatu. Guazen. Partekatu nire zuzenean. Goodie bag hartzera. Guazen eta orain jarraitzen ari gara siberutzerekin. Bizitza. Horrelakoa da bizitza. Bai, Asier. Euskara batuera, bai. Ikasten ari naiz. Bai, orma. Zerrendan dago. Abemus papan. Mi esker Paul ni jarraitzeagatik.
Nire helburua da 10 kafea, 10 espresso. Espresso edo opari bat eman eta zure bestia jarriko dut lehenengo. Bihotzean, June Moon, oso ondo. Me cago en Dios, mi esker. Mi jarraitzeagatik, oh God. Bueno. Partekatu. Goodie bag parte hartera. Pare hartura. Bainat, mi esker ni jarraitzeagatik. Irintzi bat merezi duzu. Oops. Oh my gosh. Fideltxo, enga hori da. Irintzi bat zuretzat lagun. Jarraitu nazazu, partekatu niri zuzenean goodie bag parte hartura. Eta opari eman mesedez, nire helburua da 10 kafea espresso behar dut. Berandua dago eta espresso bat behar dut. Venga, opari, espresso eman, bidali espresso bat eta zure bestia jarriko dut lehenengoa. Asier, hombre, ongi etorri nire mundura. Kaixozko bestia gustatuko zaizuela uste dut. Sing, atiko folk eta roller soraten bele. Vale? Sorotan bele. Zerrendan dago, mia esker Nora. Jarraitu nazazu mesedez Nora, barkatu. Jarraitu nazazu lehenengo eta gero zure bestia jarriko dut nire zarrendean. Horien eze, herri baten arnasa. Hori da Nora, mia esker irintzi bat zuretzat. Nalito oso ondo, Jona zure bai. Asier, Atletik ala Reala, biak. Hombre, biak. Opa zu Nora. Nork aukeratu du Paco Pil. Askeratu Paco Pil. Paco Pil, la bestia edo taldea da. Atxuk. Zer da Paco Pil? Apa zu. Venga. Berrogeita bost segundu falta dira goodie bagen zat. Partekatu orain. Parte hartzera. Nire goodie bagen zat. Nire bagekin ez dakit. Bihotsak eman, guazen. Gustatzen zaizu nire zuzenean? Bihotsak, opariak eman, mesedez. Zergatik ez. Gore Espainia eta Euskadi. Hori da, Juan. Nice democratic comment there. Opa, hi Scott, den ondo zelan. User, primeran nago. Nire lehen euskeraz TikToken oso polita izan zen latxamarekin. Hori da eta Ariane Beriro, yes! Ariane, mia esker Ariane Morales. Partekatzi agatik, nire zuzenean. Venga, Beriro, 5 minutu falta dira. Beste goodie bag. Igandian gauean. We're gonna do this every Sunday night. Venga. Norz izan da. Oh, Ariane, Laguna. Benetan. Zein da zure bestia, Ariane? Zein bestia nahi duzu? You guys,
I gotta do it. Barkatu baina behar dut. Hori da, herri baten arnaza, renizei. Jarraitu nazazue. Kaixo Scott naiz, estatu batuarra naiz, euskara ikasten ari naiz, posten naiz. Ibai, mi esker ni jarraitzeagatik lagun. Hombre, sorry, STJBLOHGG, agur. Jakin nahi nuke, zuken emezet, ok, vale. Jakin nahi nuke, zukena. Barkatu atletikoa, baina areani lehenengoa da. Mi esker euparien gatik areane. Mi esker partekatzeagatik, partekatu nire zuzenean. Euskal musika entzuten ari gara. Sí, dame una... ¿No? Voy a explicarlo. He estado haciendo indirectos por 5 meses ahora. Nunca pido dinero. Pero me siento bien hoy porque hice mi primer entrevista en euskera. Estoy celebrando. Orduan, cada vez begira, hau da nire zerrendan. Eta zure abestia nire zerrendian jarriko dut, si me sigues, jarraitu nazauzu eta gero zure bestia jarriko dut nire zerrendan. Eta va avanzando. Zure abestia va avanzando, begira non dago. Hemen dago. Pero a los que me dan un regalo, los voy a poner primero. Orduan zergatik ez. Su canción va a avanzar, pero poco a poco. Guazen. Asier, Donostian bizi naiz. Baina horma, jarraitu nazazu. Eta zure bestia jarriko dut nire zerrendan. Hori da, toparitzen ari zara kofreak eta hori da. Hori da. Estoy dando más de lo que estoy recibiendo. En todos los sentidos. Los que vienen siempre estarían de acuerdo. Mi esker, horma, zein abestia nahi duzu, horma. Muki, Gabon, zer moduz. Polita da. Vemos papá, vale. Bueno. Abestia falta dira, orman. Denbora daukagu. Anartz. Mi esker jarraitzeagatik iritzi bat zuretzat. Mejor el de Alaves. ¿Qué canción quieres, Sergio González? Sígueme por favor y tu canción pondré. Ariane Beriro. Zorionak Ariane. Mi esker partekatzeagatik benetan, mi freaking esker. Zu txapalduna zara. Martxelu! Itxel! Lagunak! Irintzi handia bat zuentzat.
Mila esker ni jarraitzeagatik. Gaur polita da. Jakin nahi nuke. Jakin nuke. Jakin nahi nuke. Jakin nahi nuke. Jakin nahi nuke. Hori da. Zukenen jakin nahi nuke Oskoti irratian. Beti zuzenean eta beti berria. Naiz eta izanez. Jarraitzen ari gara? Tu lo sabes. Kanta nahi badazue. Hori da. Barkatu, Nora. Orainik ez, Orma. Otorkizunean bai. Kaixo naia. Bale, non dago. Bidaliko dut kafe bat, baina ez ditzuete bestitik eskatuko da, edoz. Bai, zuri abestia. Ez? Arian, oso jatorra zara. Musu bat zuretzat, Ariane. Zure txapalduna niri bihotzan, Ariane, badakizu. Bueno, falta kafe bat nire alburua, como se de conseguir. Amairegi nire esker ni jarraitzeagatik. Zein da gehien gustatzen zaizun euskalkia? Orainik ez da ekskip. Orainik ez da kitorma. Zergatik nogoa zarazu. Lortzeko, bale, Nora. Kafe bat falta da nire helburua lortzeko. Goazen. Nor izango da nire irabazlea, nire eroea. Ok, Nora, te voy a salvar. Oso polita da. Baina, it's a long ass song. Bueno, Nafarroa guazen. Aupa erdetik, guazen. Torain oren ezei, bide aurrera. Euskoti irratien, beti zuzenean eta beti berria. Zer? Naiz eta izanez. Hori da, Sergio, hombre. Mi esker, hombre. Mi esker, Benetan, hombre. Ok, alabetzen. Abestia eta taldea. Biak behar dut. Alabetzen abestia. Himno deportivo. Vale. Deportivo. Hori da. Xuban. Zer moduz. Saul. Hombre. Ongi etorri, ni esker ni jarraitzeagatik.
Jarraitu nazazue lagunak, partekatu niri zuzenen. Opari eman. Opari bidali. Hori da, Sergio. Aritz, mila esker. Aritz, mila esker ni jarraitzeagatik. Sergio, mila esker ni jarraitzeagatik. Eneko, hombre, mila esker ni jarraitzeagatik. Benetan. Txapaldunak zarete. Benetan laia? Nongoa zara zu laia? Xuban, estatu batuarra naiz, Mexiko berikoa naiz. Baina Donostian bizi naiz, euskara ikasten ari naiz, hemen Donostian. Urte bete eta erdi daramatzate euskara ikasten, posten naiz eta topean nago euskararekin. Irintzi bat niretzat, batzuetan harri irintzi bat niretzat, merezi dut. Nora, zer da zure abestia? Zer da zure abestia, Nora? Esan, Nora, zer da zure abestia? Jarriko dut ziur. Mila esker, Sergio, kafeentzat. Eta orain, himno deportibo Alavesa. Erintzi bat, polita da, guazen. Bai, niri zerrendan dago. 3 abestia falta dira, Nora. Baina opari eman eta zure abestia lehenengo izango da. Baina pixkanaka aurreratu gara. Bai. Abestia asko daude. Abestia eskerak asko daude. Pizu ikasteot. Kaixo, kemen, zer moduz. Oso ondo naiz. Kontuz, Markel. Bestia polita da. Hori da. Ponele el de Osasuna. Jarraitu lehenengo olorea. What are we gonna do? Soccer songs all night? Soccer songs! Florida. Florida. Hori da, Euskoti Erratian zaude, Euskal Herrian zaude, himno deportibo Alavés. Jarraitzen ari gara, Habemus Papamekin, egurre emoten.
Last of the Mohicans. El último mohicano. Yes. Venga, a ver si te buscas una musiquilla guapa, ¿no? ¿Verdad? Hori da ide. Zerekin duzu gaur. Hemen nago, nire lehen elkarrizketa egin dut, latxamarekin eta polita izan zen miesterik galdetzeagatik. Venga, abesti eskaerak eman, kemen. Hogeita bost amazazpi, Oso polita izan da. Sueman unidad alavesa. Can we just do that one? Oh, unidad alavesa. Aritz, jarraitu nazazu lehenengo eta zure bestia jarriko dut. Lehenengo jarraitu nazazu. Venga, Aritz. Polita da orma. Joseba, oraindik ez, zaudan nire erratia. TikToken bakarrik. Etorkizunean agian. Mi esker jarritz. Bai. Zue beste zueman unidad alebeza zerrendan dago. Hiru bestia falta dira, baina opari bidali mesedez eta zure bestia jarriko dut lehenengo. Hori da, bihotzean, Junmun, goazen. Euskote irratian. Bai? W? Donostiko danboradan? Telebistan nintzen, bai. Jende asko esan dit, baina ez dut ikusi. Jarri behar duzu txikiaren ezea bestia. Eneko, jarraituz, bai, jarraitzen dazu, bale? Zerrendan dago. Oso ondo. Itxaropena, bai. Mi esker, kemen, oso ondo idatzi duzu. Taldea eta bestia, klara dago. Polita da. Gustatzen zait bera hotza. Sí, Ivanovich, hablo español. Eneko noski, badakizu. Bueno, beste goodie bag, nahi badazue? Let's do one last one. Eganen gauean gaude. Venga, partekatu niri zuzenean. Partekatu mesedez. Opari eman eta zure abestia lehenengo izango da. I mean love. Junmun izena du, ha?
Asko gustatzen zait bera ahotsa, polita da. Jun Moon, polita da. Jarraitzaile berria daukazu. Kaixo Scottekin. Hori da, eta orain sing-song ati folk rola. Sorotan bela, mila esker Nora. Sorotan bele. Oh yeah. I want to be there right now. Bezela gona musika, zaratatxu eta guantazina. Txakurra zaunka dabil, nospait isilduko da. Yeah, I love it. Mila esker Nora. Opa, zu. Bai. Gogoratzen dut Eider. Bene, orain nire zerrendan dago. Bai. Zuzenien atzoen entzun dugu. Benetan? Gustuak onak daukazu Nora. Aitor, jarraitu nazazu eta zure abestia jarriko dut. Yeah. Baina hobe Rotaflexek garrasitza. Zela. Rotaflexek garrixka, horren ezea da, gaztelu. Bueno, joan da. Partekatu nire zuzenean lagunak. Aitor, mila esker aratz, mila esker ni jarraitzeagatik. Partekatu nire goodie bag partu hartzera. ¿Cómo se dice ese? Para tomar parte en mi goodie bag, para ganar mi goodie bag. Comparta en directo para ganar mi goodie bag. ¿Cómo se diría eso? Euskeraz. Eider, Nora, Ariane, badakizue, norbait? Badakit. Nire aita, bai, nire aitak erakutsi zidan abeste polita da Nora. Errepikatu. Ariane. Comparta en directo para ganar mi saco de mi goodie bag. No sé cómo se llama euskeraz edo castellano. Ederaz, castellanias. Badakizu? Nire oparia. Partekatu nire zuzenen nire sakua irabazteko. Hori da. Mila esker Nora. Partekatu nire irabazteko. Bai. Elkarbanatu zuzenekoa sakua irabazteko. Of course, it's 100% different. Erabiltzaile zer moduz, hori da. Let's get this next song ready. Mila esker Nora, oso polita da zure bestia. Yes, I love it. Euskoti irratian zaude, zuzenean gaude, jarraitzen ari gara, Unidad Alavesarekin. I love these guys, asko gustatzen zait. Hombre, nobody won. Querido. Ander, mi esker, sinónimos bai. Bai, Sing. Bai. Cincinnati, bai. Aritz, partekatu nire zuzenekoa nire poltsa lortzeko. Mi esker. Okay. Polita da.
Bidixo onak direz egiten duzuzukonez segido. Mila esker erabiltzaile numero 1. Oso jatorra zara. Kantu eskaerak eman mesedez. Eta irintzi bat zuretzat erabiltzi. I could listen to these guys all night. This is good Vermont music, guys. These guys would do well in the United States. Kaparrak boika, vale. Zerrendan dago, Aitor. Euskal Gudariak, jarri inauterik aukukataren bat. Norena da Loritz. Esan taldea eta bestia biak behar ditut. Gabon, Nora! Gau polita denontzat zuretzat. Mi esker, Nora. Venga, txalo bero bat zuretzat. Mi esker gomendatzeagatik. Zure abestiak. Dena hobeto noiz zu hemen zara gurekin. Ondo ibili eta ondo loin. Venga, musu handia bat, besarkado handia bat. Bihar arte. Mia esker, nore izan da. Eskerik asko bestin eskerrak egiteak asko gustatzen zaitu nida talibeza. Haupa zu, Nora, haupa zu. Eneko, horrengo abestia, zutagar itxaropena da. Zein da zure abestia, Eneko? Aurene? Aurene zei? Bezaingo martxa, Loritz nahi baduzu, oso ondo jarraitzen ari gara. Zutagarekin itxaropena, Eusko Irratian. Haupa, zutagar, hori da kemen, zuretzat da. Bezaingo martxa. Zaingo martxa. Norena da Loritz. Bezaingo martxa. Euromenaren soka, The Friday's Crew, okay. Euromenaren soka. Minutu bat falta da nire, sakoa irabazteko. Partekatu nire zuzenen nire sakoa irabazteko. Elkarbanatu zuzenekoa sakoa irabazteko. Partekatu, mira ezkerarian. Partekatu. Txamponak daude barruan. Herrikoa da? Vale, mi esker. Oso ondo, zerrendan dago. Bueno, besti, gifko. Hat and mustache. Hat and mustache nahi dut. Hat and mustache eman.
Hat mustache eman. Oh, Ariane, zorionak berriro, hori da. Bueno, gustatzen zaizu nire zuzenean? Hat eta mustache eman, mesedez. Txapela eta mustache bigote eman. Eta zure abestia jarriko dut lehenengoa. Makina zu! Benito Lertxurien izazoa horria begira? Loritz? Bale? Hori da zutagar itxaropena temazo da. Kaixo Scott naiz, Kotzuniga naiz. Estatu Batuarra naiz. Hau da, Euskoti Irratia. Jarraitzen ari gara, Auren ezerekin. Guaze. Ariane, mila eskerra rozentzat, musu batzuetzat. Bat, bi, hiru. Pintxolari! Irintzi batzuretzat, ez daukat txamponak hori bidaltzeko. Lasai, Ariane. Ba, porizta, eneko. Handiago. Benditzen bai, izango gaiuik, baina biek, aukete herri osoa, atzota gaur, herrian ez ditik. Euskadiren zatire eta gorpuntzak, arrantzatze beterik, aroadik, kantauri txasoa, betiko loa, betiko kantazak. Geroari saioak lotuetan, rigauak ez direla itzatzen. Gure aurrek biharko ikastoletan, jentzizenak abestu ditzaten. Arantzetan, delako lotzen. Barkatu. Arentzatan, jakin baitzira! Mendi, mi eskernik jarraitzeagatik. Zelako taldea bai. Gaboni den hori lanera noa. Venga, kemen mi esker etortzeagatik. Txalo bero bat, kemen entzat, guys. Ondo lowin, mi esker etortzeagatik, benetan. Beti hobeto zuekin. Herriaren inkalarrian, zereloso horrotik esna, zera, esna. Eta erioaren urbilak asaldaturik, kanposantuko hilak ere entzungo luketen deadarrez. Lia doinu aire, ok, vale. Oiu egin duzu, oiu, hobeki esan, karrasi samin, galtzear doan herria esna dedin. Txuri urden, norena da, Loritz, txuri urdinen. Euskal gaztedi berri, herri zaharraren udaberri. Benito Lertxurdia da, itxasoa herri begira, zein nahi duzu? Herriala martxa nahi duzu? Txuri urdin, bai, barkatu. Ezke euskera ikasten ari naiz, Nola izena du zuzenean, Loritz? Donostia martxa o nola da? Herriala martxa? Herriala martxa, bale. Zerrendan dago. Zehazki konkretamente. Zehazki konkretamente, mi esker. Zehazki konkretamente. Gracias. Esker. Hori da, haren eze, Euskoti Irratien jarraitzen ari gara.
Kaparrakekin, boikao. Jose Miel, zer moduz lagun. Nola izan da nire lehen elkarrizketa hemen, zer moduz. Nire lehen elkarrizketa Latxamarekin. Ikusi duzu? Hoy va a ser un gran día, leioa zabaldutan, euski argia. Café y bollicao, trajecito bien puesto y a esperar que viene mi novia. Esto es it. How is it exactly then? How is it? Okay, hobeto. Zuzenean nola izena duen baino hobe nola da... ez dut ulertu eider. Ezin izan dut ikusi elkarrizketa lehen... bai. Bueno, eta lehen 10 minutu zen moduz. Bai, oso jatorra ibili, bai. Bai. Ados nago, oso tipo jatorra dirudi. Le invité a entrar, a un non bai pasau lasai. Jatorra, amarin eta dirudi. No te entiendo, chaval. Parece. Yo no hablo euskera, pues. Estamos jodidos. Una lata, un mano le ofrezco que la de que son para la chiquilla. Horita da. Tira bazkaltzeko. Hombre, A ver si rebajo esa multilla que últimamente ando muy prieto. hombre, mi esker Jose Miel, oso ondo egon zara. Orain klip honenak, bai. Espero dut. Bai, espero dut. Helburua da, gero Benitoren itsasoari begira. Bai. Benito, itsasoa. Bai. Nazeke opositar herriarekin herria iraguntzeko. Ezen buruei buruz galdetzen duzunean, zuzenean nola da galdetu beharrean, zaizki nola da galdetu behar Con duzu. tanta chapa ni me ha aburrido. Igual voy pa' Erzaña, que te lo has creído. ¿Dónde vas tu chaval? Déjame ya pasar, vamos a hacer Ok. Zuzenean nola da galdetu beharrean, zehazki nola da galdetu behar duzula. Oraindik ez dut ulertu enukon barkatu aire. Baina ulertu nahi dut, garantzitsua. Zeke garantzitsua da. Hori da, me jodida euskera, kaparrak boikao. Bai, zergatik ez. Venga, eta orain, barkatu baina, bezaingo martxa herrikoa da. Goazen. Hau da, bezaingo martxa? Ez dago bezaingo martxa. Danbora da. Loritz, esan. Idazi zuzenean barkatu. Hombre, polita da Donostiako martxa, baina asko entzun dute aste honetan. Bestea guazen, eromenera soka, The Friday's Crew, guazen! Loritz, nola idatzen da? Iarra bestia. Erreala bestia? Bai. Oraingoa mia doina eta... No. Mia doina egiten kantu. Garantxu ez berdin ulertzen zaitu gulako. Mi esker. Mi esker egiten baina.
Todo patio entero. Bidali mezua bat eider. Ez dut kopiatuko, ezin dut kopiatuko hemen komentarioak. Barkatu. Gora zu bezain maite eta gora bezain darrak, zale, gazte aurrera beti dena. Nola izena du taldea eta nola izena du Loritz, abestia Loritz. Barkatu. Si no lo encuentro en Spotify, no sé qué buscar. Polita da. Oro menaren soka. Oh yeah, berriro ez. Baina mia esker eskaeragatik abesti mia esker ondago. Eskerik asko abesti eskaerak egiteagatik. Bueno, orain jarraitzen ari gara Gatiburekin. Mia doina aidean. Horrela? Zubi, 21. Mia esker. Katedral bat. Venga, Ander, jarraitu nazazue eta katedral bat jarriko dut. Ziur, jarraitu nazazune lehengo. Hau ez dezu oso errex elertuko oraingoz. Bizkaitarrez ari dira. Bai. Loritz Bizkaikoa zara? Mi esker, Ander. Mi jarraitzeagatik. Venga, katedral bat. Zerrendan dago. Mia esker, Xubi, Fluffy Penguin. Goxo, Zubi, 21. Benitoren, venga. Bai, lehenengoa da. Hemen dago, Loritz. Gipuzkoarra zara? Nongoa zuzenean zara. Lezrenik baino jarraitzaile gehiago izango dituzu. Bueno. Ez dakit Jose Miel, orduan kolab bat egin behar dugu. Duela denbora asko esan dizut Jose Miel. Kolab bat egin behar dugu. Zubi, hombre, mia esker, 2022 eta argazki bat, hombre, txalo bero bat zuretzat, Zubi. Jose Miel, guazen. Presnago, lagun. Presnago. Let's blow it up. Explokatzen ari gara TikTokorei. Hombre, Zubi, benetan, irintzi bat zuretzat, arroxentzat, mila esker. Zubi, zer entzun nahi duzu, lehenengoa zara. Barkatu lagunak, baina opari asko bidali dizkit. Bidali dizkit. Nahi dezunien kolaborazio bat, gaur famatu batekin, igodet bideoa. Bai? Oso ondo. Nor, esan mesedez.
Gaur? Goazen ikusiko dugu. Lagunak, Jose Miel. TikToken dago orain? Arantza dago, ez da? Honantzan. Aitor Mena, goazen. Baina barkatu lagunak, bideo bat ikusiko dugu oraintxe. Aitor Mena. Ertzaintzak, ertzainak. Asko gustatzen zait gatibu. Mila doino airean. Jarraitzen ari gara Benito Lertxundirekin, baina lehenengo bideo bat ikusiko dugu. Jose Mielen bideo, gaueko bideo ikusiko dugu, begira. Hemen dago nire laguna, nire anaia. Let me get this up here right. Barkatu, barkatu. Barkatu. Ondo ikusi nahi dut. Barkatu, hemen dago. Bideo hau? Ariane, mila esker etortzeagatik benetan. Beti hobeto zuretzat. Dena beti hobeto zuretzat. Badakizu. Mila esker etortzeagatik. Nire zuzeneara. Ondo loin ikusiko bihar espero dut. Ikusiko gara eta ondo ibili. Venga. Ok, Jose Mielen bideoa ikusiko dugu. Hemen dago. Here we go. Here it is, guys. Jose Miel. Goazen. Arantzazuz? Ez, onantza. Eskerrik asko, Alicia. Arantzazuz? Ez, onantza. Eskerrik asko, Alicia. Badakizu zer dago eider? Ulertzeko zaila agen. Beriro. Eskerrik asko, Alicia. Arantzazuz? Ez, onantza. Eskerrik asko, Alicia. Love. Norda, Alicia, explica tu, Mercedes. Onantza. Alicia ez. Eskerrik asko, Alicia. Alicia da. Arantzazun gaude, bai. Oñatian, ez da oñatia ondoan, oso ona da, ez da, ulertzuko ze. Love from Canada, dignity for you, mi esker etortzeagatik. Baina bera nor da, horko lekua bai. Nor da Alessia, explikatu, ulertu nahi du, kultura interesgarria da. Dena ulertu nahi dut, lagun. Bueno, Benito Lertxundi jarraitzen ari gara, Benito Lertxundirekin. Yes, polita da. Hori da. Yes. Itzoko txoro bat da. Bye-bye. Dignity for you? I'm great. Where are you? Canada? Where in Canada are you? Ondo loin zubi hogeita bat mila esker etortzeagatik. Eta mila esker oparen gatik benetan, hombre. Gero Benitoren balearen bertsoak, bale? Trono.
Toronto or Trono? Trono izena du? Trono is the name of the city? Gaztelaniz hitz egiten. Sí, Irene, hablo español, al castellano. Nongo alzara zu, Irene. Eta arantzuz ez como vas para ahí. Arantzaz. Eta esan diot, arantzazuz, arantzoaz. Arantzazuz. Eta arantzuz ez como vas por allá. Eta berek ez arantz beste aldera. Bai, bale. Joko, hitza jokoa da, ez da? Toronto, bale. Polita da. Zergatik bera antzatzen dago. Arantzazan dago, Elizia, momentu honetan. Bizkaiakoa zara, oso ondo. Baina zergatik galdetzen dut si hablo castellano o no. ¿Solo te interesa o porque tenías una pregunta específica? Jarraitu nazazu mesedez, lagunak nire euskara ikasten laguntzeko. Skotzu iniga naiz, euskara ikasten naiz, jakiteko, oso ondo. Bai. Haupa, Orio eta Gore Euskadia eskatu da. Hori da BlaBlaCar, Nurmagomedov, BlaBlaCar iparaldekoa zara? Oriogoa zara. Orioko zare, no? Besti polita da. I love me some Benito. Jarraitu nazazue lagunak, nire euskara ikasten laguntzeko. Itxasen bat aberuzperan Pentsatzen nago gu ere berdin Ibiltzen ezote gran Nola eman dizu euskara sustatzeko eta ikasteko? Bueno, Itxasoa ezote dan Kalderon, Loritz, mi esker etortzegatik benetan txalo bero bat Loritzen zat, euskarak asko egin dute nirekin gaur. Orduan mi esker Loritz, asko gustatzen zait noiz jende interaktibetzen ari gara nirekin. Interaktzen ari da nirekin. Benetan Loritz ondo loin, besarkada handia bat eta ikusiko gara. Ziur. Benetan Loritz, beti hobeto zurekin. BlaBlaCar, Nurmagomedov. Yeah boy, mi esker ni jarraitzeagatik. Espaldiko lagun, saludos! Zuri Loritz, ondo loin, ondo pasa. Malkoak gure zera son Sanotan libre irlatxiki Loritz, estatu batuarra naiz. Ez dakizu? Bai. Estatu batuarra naiz, Mexiko berrikoa naiz, baina Mexiko berrien jaio nintzen eta Jutan, Texasen hasi nintzen. Duela 22 urte, Cadizen, Andaluzien bizi nintzen eta han nire abizena Zuniga Euskal Jatorrikoa zela ikasi nuen. Orduan nire helburua bizitzan euskara ikastera da. Duela urte bete eta erdi, etorri nintzen Euskal Herrira euskara ikastera. Hau da nire bigarren ikasturte euskaltegian. Topean nago euskararekin. Jose Miel, Eider, Norgeago, Malen,
norbait asko laguntzen dute, diote? Euskararekin. Jende asko laguntzen dit euskararekin. Eta pixkanaka nire denbora hartzen ari naiz euskararekin. Eta hobetzen ari naiz. Didate. Asko laguntzen didate. Nire bizi laguna da Benito Lertxundi lagun. Bai? Cool! Eta orain Donostian bizi naiz Loritz, zu? Nongoa zara zu? Sandi? Venga, mi esker Benito! Mi esker! Eta orain jarraitzen ari gara. Ertzainakekin, aitormena izen edu bestiak. Goazen. Euskoti irratian. Beti zuzenean, beti berria. Naiz eta izanez. Ok, behazaindara oso ondo. Nire lagun hemen malen behazaindara da. Oh no, norbait behazaindara da. Ez da gertu, ez da Urruti. Aio Loritz, ondo loin. Zenbat lo egiten duzu. Gutxi, ye. Zergatik. Zu? Mai, berriro, kaixo, zer moduz? Iraia! Mi esker ni jarraitzeagatik, horiko kali nagusiko kasta. Cool. Oso ondo BlaBlaCar. Niek ere gutxi, mano. Elkarrekin gaude. Irene, mi esker ni jarraitzeagatik. Ni eta Yeie Bartzelonan gaude oporretan. Orain? Ze sorte, lagunak! Zer moduz lagunak festa da! Hombre, gonbidatu naute urrengo aldiz lagunak. Erderaz ikasten? Benetan? Oso ondo? Nongoak zarete? Erderaz ikasten. Noski. Etorri zara Iruñera. Ok, Martina, kafe bat gonbidatu naute. Eta Iruñera noa. Horikoak. Ondoan dago. Hombre, jatetxe onak daude Orioan. Herriak, nola esaten da? Herritegiak. Oso ono jaten ari gara Orioan. No sé cómo se escribe, guys. R-A-L-A. R-A-L-A. No soy de aquí, tenéis que escribirlo bien. Si no lo encuentro, no lo puedo piñar. Barkatu. Pon Carolina Durante. Easy busy. Ez dute ezagutzen. Ok, Carolina Durante. Jarraitu nazazu. Lehenengo eta gero Carolina Durante jarriko dut. Ziur. Sígueme por favor, primero Easy Busy y después pondré la canción de Carolina Durante. Pero me tienes que decir el nombre del artista y también el nombre de la canción. Los dos necesito. Lota goaz lagun asko ikasi euskaraz ondo ari zara euskaraz. Bai? Mi esker BlaBlaCar. Mi esker esateagatik. Venga. What the heck? Ondo loina. Mi esker etortzeagatik.
Venga, Katedral bat, azkenean. Hori da, Katedral bat, berri txarrak, Euskoti Irratia. Gabon, Dablakar, Nurmagomedov, Habib, Habibi, Nesker Habibi. Venga. Bueno, lagunak. Mila esker etortziagatik. Beti bezala. Zuzenean oso polita izan da. Mila esker la txama etortziagatik eta elkarrizketa egitera nirekin. Mila esker. Julen Taboada, mila esker ni jarraitzeagatik. Mila esker denoi por los regalos que me habéis dado. Kastakoatela, desi kastenikasi, astu kakua, astu, taureregi. Mi esker etortziagatik lagunak benetan, joan behar dut, baina gauero hemen nago ordu 10:00. Sí, soy músico de Lezenda, Spotifyen nago, mi nombre es Scott Zúñiga. Lo escribo aquí. Sígueme en Spotify, aquí en TikTok, Instagram, YouTube, donde sea. También de la senda, tienes guitarra. Voy, venga. Sígueme, yo te sigo a ti también. Venga, Irinzibat para ti de la senda. Sígueme, yo te sigo a ti de la senda, seguro. Siempre sigo a los músicos. Somos compatriotas, música. Bueno, gracias por venir. Mi esker etortzeagatik, Juan Biardut. Besarkada un día bat, ikusiko gara. Estoy aquí todas las noches a las 10 p.m. Estoy aprendiendo euskera. Mi esker eider, gure moderatzaia, beti hemen dago gurekin eta lan asko egiten du. Laguntzeagatik gure zuzeneara. Mila esker. Txalo bero bat, beti txalo bero bat, eta iritzi bero bat ederentzat da noi. Guazen. Mila esker etortzeagatik, ia beti. Bueno, ia hobeto inoiz baino. Venga, muxu bat. Besarkada handia bat, kaixozkot naiz, jarraitu nazazu mesedez, nire euskere ikasten laguntzeko. Ikusiko gara, biarrate, ondoloin, Palestina askatu. Venga. Ostasuna es un temazo. Oh, gracias de la senda. Venga, hasta mañana amigos de la senda, hablaremos. Venga, agur.